Bueno, eta sukalden esan dezu moldatze zehala, gaina mantala eta guzti etorria iz, ezta? Bai, merchandisina, atado mantalatxuak. Te hago algo rico para comer. Hori da. Mutiko, Earra freskua. Vale, ona. 666-666-666. Hori da, gure botzu edeitu. Hori oso alaia estek izaten, ez da? Vale. Sat 23. Bai, hori da, Sat 20. Eta ze, gogorra da? Amarkada hontan jaio zaten antzako edo, ze gertatzen da? Gogorra zizan amarkada bintzat, ez? Pandemiakin ez dakit zer. Hori bai. Gauza asko bizitza. Zemat urte dazkak egion? Nik 27. 27. Bikain. Bai. Eta, bueno, diskua ateakena, guantxe, kaleratu berri dekena, ez da? Bai. Zergatik jarri dio izen hori? Izen hori, okurriu jaten, ez dakit nola, ikusinen ilustrazio bat edo japituen izana, eta, zimaz, okurriu jaten itxia, como kontrapartia, satuen iz, eta jazta. Eta abesti gehienak ja normalien tristiek jazte hotxuten ez, pues venga, deuna, eta holan geratu izan. Ona. Hau zera, ningot bota dana direkto, ez? Bai, bota dena, Bildurbarik eta amasau. Bai, nik guantxe botako jate bai batzu ja, eta hoi gana gero hasieran ebaek, sartu zak makiltxo bat, makilakin pixkan astu, eta ja gorputza hartzen nahi dekenian, gero ja tablan gainean egurraman behartzen, bale? Bale. Venga, hau paretik ankenduko eskit, biontzi horiek ere bai, eta horrei hori, pixkan hasten jun, nik batzu jaseituan pikatu eskit bertara botatzeko. Eta nik bai irakurriat, elkarrizketa baten izan zenun, miseria baten islada dala, ez da? Bai, bueno, hori da. Mazke miseria baten igual... Pixat esageratzen? Nik zut artista dala, esageratzen da. Baina edapur bat hori, gazterizan miserian islada bat, bezala, ez? Bizi dugun munduen agertzen diezen miserien islada bat, ez? Exala izen gabeko miseriak edo anadalakue. Epe baek, ez da? Diska labur bat esango genuke, ez da? Zenbat abesti ateatzen dira bertan? 10 abesti ziren, gehiago izen bizien, baina... Vale. Olako zerbait dagoenien ja masokot eskuz. Bai, nik ustea ja, behitzak horretxene, batzu ja botako itorrea. Bale. Bain, ja, horrela xe. Venga, bai, eta igual... eskuz, ez? Bai, igual tabla gainean jarri. Eta dana eskuz. Eta, oidek. Oin harrapatzen jun horrela. Vale. Eta, oidek. Eta inberdokena behituzak, oidek. Pasta bezala. Gainea bota eta zapado, oidek. Pastein alde sekula. Bai. Antzeko zerbait. Mantxo, lasai. Vale. Eta kudeatzen jun. Eta, zer gai jorratzen dituzu letretan, bai, diskan? Bueno, gogorrak die gaien ikusteo. Diapur bat, pues, gabean gertatzen diezen miserien como collage bat, alda izen, pues, dano dakiguna dagoena gabean, o pasatzen dan gentiana, o gertatu lehizken situazioena dolako zerbait, horri buruz doien disko bat. Eta adibiden bat jartxagatikan? Esan da, abesti baten esan da, todos los fines de semana, las mismas caras, las mismas penas, como bukle horretako islada bat. Olako zerbait. Eta diskako abestidanak ikidatzitako haitu, danak ikoen... Bueno, diskoko abesti gehienak dia kolaborazioak. 10 abesti die eta 7 kolaborazioak. Idazterako orduen betik dugu sesiñoak estudioan kolaboratzaiekin eta gero eukiot laguntzen idazten diskoa. Eta zertzia, gaztei zuzenduta edo publiko guztiantzako da prestatuta? Bueno, nik uste da publiko guztiantzako, baina gehiago guztako jaki gaztei. Identifikatuagoa sentitzen dialako igual, ez da? Spotify agertzen da zeinei gustatzen jakon eta gehien gustatzen jakona die, eta pik urtetatik aurrera. Vale. Eta oso gaztetxoak ere bai entzuten die, zenbat urtekin azteituk entzuten nire kantuak? Bueno, bai, da, ikusten da, hor agertzen dabe bai 10-14 urteko franjan ezakizer, baina bai, gehienak die nire adekua gutxi gara. Nire adekuak, ados. 20. hamarkan da zena. Eta abestiak zer dituk? Ire esperientzi propioak, edo launanak, bueno, danetik, launanak askotan igual ez da nire esperientzia propioa, baina nire inguruan ikustoten zerbait gertatu dala, edo ikustot norbaitek zerbait olan okurrentea esaten dauela, punta hoitzen dut. Eta hori dana apuntatzen juteaiz, eta gero zeiten dek, lehendabizi musika egiten dek, eo letra jartzen diok, o lehendabizi letra dakak eta gero musika nola kudeatzen dugu. Danetatik, produzitzen dugu densokin, dana, densoa... Nola esan detik?
Zer? Delsokin, no? Denso. Densoki, vale. produktoria, bai, bere estudioan. Eta orduan, bueno, batzutan algarejun letran ideia zati batekin edo estribillo batekin, olako zerbait, eta idatzi, edo jun, eta berak jaukitzia instrumentala eginda, eta bueno, pues, depende lo que salga. Eta zentzukin iten dek hau, zentzu dituk ire kidiak hauek laguntzen dien egiten? Ba, Denso, Golden, bai, Golden 21K, eta, bueno, gondata, eta bai, benetan kolaborazio danak, baina hor, arrasaten gazen taldie, garela bastante, pues, gu, etxepe, zakitzer, danok itzen du apur bat komunitariamente lana. Ados. Bueno, hemen, zemozua, eman bertako bandik egur pixka gaio, bai, egia esan nahiko, hau ikuste glutena nola dan, Bai. Txikle bat bezala da, eta landu inbiar deu. Geratu bida homogen. Bai, homogeno geratu behar dugu, lasai, etxe gau presikan. Txirri gitxarraka, hola haueko hortu ingo zesik, Bai, bierra hauko da. Aspaldi gimnasio hori juman. Ondo, gimnasio eta juteaiz? Seitan gehioin etxian da listo, Hori da, bai. Ondo. Bueno, eta kolaboratu hienak, gero adibidez holtza gaina jute izenean kontzertu bat ematea laguntzen die, topatuko eskiau behaieke bai, edo gero ibakarrik bizitza bastante zaila. Kontzertu baten koinziditzen badu zela bai, baina bestela bastante zaila, zeba bakoitza punta bateko da, eta... bakoitza beria nahi dek, eta... Bakoitza beria erikin dabil, eta jodido. Esaten ba, si cuadra bien, y si no, también, no? Hori da, bai. Bestela beste nondik, bere partia eta jazta. Eta, ire erreferentiak musika munduan zein izan dira? Bueno, nik uste aldatzen jundi ezela, baina hasieran asegitzen nien, bintzen musika entzuten gitzen bastante raperuak, KCO, SFDK eta grupo horrek, baina gero apuruan hausitxo hau engitzen nian aldatu gen apur bat, entzuten gen asko De La Fuente, Zetangana, eta rap amerikarra bai asko. Soinu kontuan gukitzen duguna da bastante amerikarra hemen itzen zana baina. Eta iria zer dek, errapaek, trapaek, rikaek, nundik anelduko zion. Galera, hora, la pregunta sin respuesta, benetan ez dau... Gaina gaur egungo musikore ditzaizu, gustatzen etiketa jartzia eta hori da, eta ez dauko zentzu asko ikbesta. Hasieran hemen zan, como se hacen raperuak, eta ero traperuak, ez? Batzuk ziren como los modernitos, desabinak autotuniaz eta bestiek, pues... Hori, más... Klasikoa guak. Baina hoen ja, da, estilo danak da fusiona eta dana estena oso heterogene bat, orduan... Artista urbano. Vale. Jendia jako gustatzen, banditzia, baina... Jendia jako gustatzen garreko artista deitzia, Ez, esan da, como, edo rapero, edo tal, baina artista urbano da... Ja, gutxi existia bezala, ose... Ba, o generiko egia, ez da. Ja, generiko egia. Eta, hau esan direk, bigarrengo diska ekela iria, ez da? Bai. Aurrengotikan, desberdintasun asko ukikoik? Bai, nik uste baietz. Bastante landua da diskua. Lehenengo diskua zan gehiago, pues, sakogun single rekopilazioa handi bat esan nahin konexua. Disko hau aziratik landu dugu eta bastante zentzudun hau da, nik uste dut. Eta soinu aldetiko bai zentzu gehiago dauko danak. Bigai. Eta soinu aldetikan, nola sartzen diok soinu horiek? Horiek adibidez esan dezu laguntza eukidekela, ez da? Baina nola aukeratzen dek ze soinu mota sartu, nola sartu? Bueno... Dioik ematen diok okeia azkenian edo nola iten diok? Ez que dana itzen dau Denso, konetan. Denso da el mago, guria. Google txau esan... ez dakit, referentzia bat erakutzio, dana dalakue, baina gero ez gare musikaritzak, eta ez dakigu esaten, jarri akorde hauek, tal. Osea, ik letretan zentratzeaz gehien eta soinuan eta bai, baina azkenian danai forman mutentzona da Denso. Vale. Eta zenbat denbora egontzeate hau kudeatzen hau dena diska aurre ateatzeko? 2 urte gutxi gora bera. Justo, atan beste disko atazen nien, hortik hasiko nintzen idazten lehenengo letrak. Ja, seguru ateatako ja zehose idatzita eukalare bai, ez da? Bai, ez que azkenien da... Beti da kasue zuek, kasoia noz gauzak sartuta eta idatzita, ez da? Bai, ez que azkenien beti zabiz idazten, baina gero ataratzen duzu 2 urteetan behin, eta azkenien... O igual bat harrapatzen duzu lehenokua, gero moldatzen duzu... Hori da. Gordetzu zu kajoien, hola. Eta tokatzen zegik asko moldatzia, kajoitik ateatzen dekin ezote, ostia, erra idatzi nian, edo birmoldatu inbiar dezu. Bai, batzu, bixe geratzen die, azten nien zerre petzaten, eta dagoen bezala grabatzen dugu, edo beste batzutan igual dauko eta puntauta ideia txiki bat, eta galatu itzen dugu estudioan. Dos.